mende bateko aldea. Baina, hango euskaldunak eta hemengo euskaldunek zerikusia badute, baina gure hizkuntza komunitatearen ezaugarri gehienak eraldatu egin dira. Beraz, ezin dugu pentsatu, 21. mendea hasiera honetan, berdin izango dugunik, 19. mendea bai edo. Hau ere askotan esan. Norbaitek pentsatzen baldin badu, 14 urteko gazte batek izango duela 1880ko euskaldun bate bezala, astu da dira. Pasada. Horra adibide bat jartzen dut asko gustatzen zaidan eta asko kantatu dugu. Pipatu, atxoratzen naiz, kortejatzi, alotxatzen naiz. Zuek imaginatzen dezuen norbait etzen atzo kortejatu altzen dut. Zenbat. Adibide simple bat hartzeatik. Hemen daun alabak, behin esan zen. Ez da izan berdea edo horreketia. Ez da izan nun, horreketia esan nun. Aita hori, ja, ez da horrela esaten. Eta ja horrek, ez da gizu ez mina. Adibide sumeak dira, eta askotan komentatu izan dut ere beste guaina pasada, hori pasada, eira pasatzen, baina ikastetxetan, zuek ere beriko zuen, etxetik kanpo bazkaltzen bali mahi zuen, eraman guztuen janaria plastikozko ontsi batzuetan, ze hartia ontsi hori. Horda, letra bat, letra bada, no, letra horrek, segun nork esaten duen, zezuk esaten duen oso toper, gazte guztik egiten dut. Esan dut toper. Esaten duen taper, zar batzuk esan taper baino puntzen. Gero dator esaten duen, baina hori etzan toper baten. Eta hori dator gero, esaten duen, baina hori hemen, Euskara garbian, fiambrera. Eta ja, azkeneko zuzenketa ez. Euskara garbian da, ziambrera. Hori, ari gara bizitzen egunero. Hau biluzten, guretzako zen, erokeria bat. Ze, nola esan bat zen? Spiderman edo Spiderman. Spiderman, esaten bali batzen duen, batzuentzako zina, eskakina. Eta Spiderman esaten bali batzen duen, beste batzuentzako flipatu batzen. Bueno, beste gauza askoren arte. Eta gero dago, erabili hori da kuestio. Uste hemen daukagu. Erabilera eta erabileraren inguruan, azken urte hauetan, bizitutakoa, nik honek egindako nire ikerketatxoak, bildutako datuak, irakurretakoak beltzen ditu, esateko zer bultzatzen du, zer oztopatzen du, zein dira faktore mikroak, zein dira faktore makroak, zer jokatzen dugu. Zazpigarrenean, bizketiak gehiago sartzen ez, eta hau idatzen duenean, oraindik enekien topagunean bestelako ardura batzuk hartu beharko nituenik, baina bai batez ere topagunearen inguruan, euskaraldiaren inguruan, amaz, azkeneko 10 urte hauetan izandako topalabe taldea topagunearen inguruan osatu genuen hausnarketa talde bat, 10 urte hauetan jorratu ditugun hausnarketak, atera ditugun dokumentuak egindako aurkezpenetatik, horrelako laburpen bat egin dut, pixkate modu ordenatuan eskaintzeko, eta ulertzeko zer gertatu zaigun azkeneko 10 urte hauetan. Nik uste badu dela hor klabe batzuk ulertzeko nola iritsi garen puntu berri honetara. Gaur gauza oso normalak ebitzen zaizkigu, baina orain dela 5 urte imposible ziren. Gaur egun oso normalak ebitzen zaizkigu gauza batzuk, orain dela 5 urte imposible ziren. Hori guztia ere, saiatzen ez hori esplikatzen.